ze beraiei deitzen. Bat eta hiru esatean, umea koiukatuko dugu, ados? Bat, bi eta hiru! Mesedez, azte susto eman dira zuena. Bueno, gaur lagunduko dugun gaia hauxe da, lanbideak. Hasteko zuen inguruko lanbideak ezagutuko ditugu. Adibidez, zertan egiten duten lan zure etxekoek, Katxalin? Nire amak txurreria egiten du lan. Txurrerian? Oso ondo! Ikusi eta ikasi dezagun nola egiten duten lan txurre.
Thank you.